Bergara eta Urretxu Zumarraga artean sortutako taldia da Hegazkin. Alain Karazo Iturriaga Bergararra eta Josu Isaías Izuo Villanueva Castro dia tripulazioko gidariak, baina alboan dituzte hainbat lagun Bergarako Jokin Guridi urrutia horien artean euren kantuei irudia jartzen dutziena. Bergarako Eijartz taldian dau Hegazkinen sorreria. Musika elektronikoa eta irudia batzen dituen Alain Karazoren eta Jokin Guridiren proposamena da hori. 2018an Urretxuko Kubitz jaialdizan egin hauen emanaldia eta ikusleen artean euen Izuo. Izugarri gustatu jakonei jartzen emanaldi hori eta horregatik elkarrekin zerbait egitea proposatu hotzan Karazori. Lanian hasi zian eta poliki-poliki pixeko oso gustoko daukien berako borrokan taldearen kantuaren izen hartuta, halaxe jaiozan Hegazkin. Maiatzien kaleratu zabien lehenengo diskua, Haize Beltzak. Harrera hona izan da, pentsaizue Mundo Sonoro musika aldizkarixak zer eta igazko epe balerotunen artean. Bai, ala. Gu beti izan ga oso musika zaleak eta Mundo Sonoro asko irakurri dugu eta guretzat aldizkari hortan irtetzea kristona da. Jentiape ondo hartu zaitu ez da? Bai, diskoagatik eta bai zuzenekoengatik, nik uste zuzenekoetan gure indarra hor irtetzen dela eta harrera ona izan dugu eta horrekin oso pozik gara egisa esan. Eta hori debagoienean egiten duzuen musika proposamena ez dela ohikoa, ez da? Elektropopa definituko dugu? Bai, berez, elektropopa, baita trip-hopa esaten dugu, berez da pop arrunta, baina kentzen dugu ohiko instrumentuak eta sintetizadoriak sartzen dugu, enbuten dutzala ikutu elektroniko hori. Eta gero baita da ritmo motelak, trip-hop antzerako ritmo motelak. Eta guretzat beti referente izan die Tom York eta Lumi bezalako taldiak. Beste ate baten bila, nenbilene. Hasi zitzenien baina segituen zerren bizabien, zerbaitin bizabiela bai? Ezek egun, juntau ginen Josu eta Bixok eta guazen zerbait itxera, baina gitxasan egon ginen urte bat gure estilua topatzeko eta azkenian irten zen kantu bat eta hortik abiatu ziren beste kantu guztiak. Oinero oso? Bai, kristona. Oin kriston pakia kantuak itxeko, ze hartu dugu ruta bat, hartu dugu modu bat itxeko kantuak eta hor doiaz pixkanaka definitzen baita gehiago gure estiloa eta gauzak probatzen eta ausartzen eta ondo. Bi lagun, baina tresna pila bat, eta gehienak berak? Bai, Alainek manejatu ditu traste asko, sintetizadorek, sintetizadore desberdinak, batzukin bajuak ite ditu, beste soinu batzuk, ritmok baita, perkusiok eta gero gitarra elektrikoa ere Alainek jotzeu, solo batzuk eta ez da momentu guztien dagoen gauza, baina eta gero nik hautsa. Mikrofonoa zuretzako. Kantua zuk egiten dituzu, adibidez hitzak zeuk asmatutakoa dira? Letra bai. Eta nahiko ilun xamara da diskoa, amodiozko kantu bezala ikuste ditugu guk, baina hortarten gero beste gai asko sartzea eta minak eta gero gauza ilunak, gauza elementu ezberdinak azaltzea, bizitzako gauza gehiore bai, amodioan barrun, baina pixkat itxura amodiozko kantu nahukie. Ados. Zue bakarrik zauze, baina esan dugu talde bat, ez da, lagun asko dituzue, eta eraberian badozue mukuru kolektikoa, ez da? Zeuen aterpeia esango duguna. Bai, hori guretzako oso importantea, gu taldea mukuru kolektibon babesen sortu gendun. Hainbat musikarikein, Euskal Herriko hainbat musikarikein sortu zen kolektiboa, eta elkar laguntzea, eta horizontaltasuna, eta bilatzeituna. Eta gu sorreratik hor sartu ginen, eta oso guztua gabiltzea zen, asko laguntzea jo elkarri, eta hori musikan asko eskertzea bai. Eta mukuru kolektiboan atarixan esartzen baldin magare, bestiak beste zeuen diskuatupoko dugu, eta gaur diskorretatik kantu bat hartuko dugu. Justu zabaltzen dauena, ez da? Bai, hori da, diskoko lehenengo kantua, Begietan, eta horrekin emango dugu bai, kantua telebistarako. Hori kantuko duzue eta zer buruz, ze esaten dugu, dana esan barik. Ez da erreza gure kantuk esplikatzea, oso poetikok dira, oso,
ez dakit nola esan, ez dira oso definituak edo nahiko abstraktuak dira, eta bueno, lehen esan dizutena amodioa azaltzea denbo guztien, eta gero tarten gauza ilunak, bai, etxe altuk, industrigunek, zera, bueno, hor dauka atmosfera ilun bat, hola, diskon izenak esaten bezala ize beltzak, eta... Ados. Entzun egingo dugu, baina entzuteko, zeuen etxera ez dakit sartzeko aukeraiko dauketan. Bai, gonbidatuta zare, baina baldintza batekin. Ados, zein baldintza? Gure lokala sekretua da, Ados. eta ezin duzu ikusi non daun. Orduan, begik bendauta... Ados, zaiteu. epin ez tezu behar duen.